Orduko berriz ez da gaur ezetuten dugune, orduan ondino berriz herri txikitsu betzan, eta bapatean, ba, ziziren, kanpotik etorritako guzti horrentzat etxe bizitzak egiten, barrio, auzo, osoak egin ziren, barriak. Bueno, azkenean, ba, ez dakit, ni humilin nintzen, bueno, zuk esaten zabiz, ba, irurogei markadan, ez? Irurogei markadan, bo, nire ondino txikian nintzen gaztea, eta, bueno, niretzako, ba, orain pasatzen da moduen, Takizu, hemen, torten dira ze kanpotik jente pila bat, eta umeak umea gara, eta bardin zaigu euskeraz jakitea ez jakitea, azkenean laguna danok eta jolastera, eta behar duen lana zegoen danentzako, eta hori argi dago ez dago, arazorik. Arazori dago, lana bukatzen danean, gizarte honetan ze pasatzen dan, ez? Usten dugu egunero. Jentearekin lotura eta hori, inoiz ez dut nik entzun istripurik eta jente artean burrukarik eta keba. Artu emon, ona aukidozu, ba, eh? Bai, beti, ez dut, ni berri zen inoiz, hombre, beti egoten da zehozer, baina, ez, jenteak zabal-zabal,